hor daude zenbait ekintza, herritarren parte hartzea beharrezko izan duguna, eta hemen aipagen itzazke, ondoko aterpea, lehengo asteartean egintzen aurkezpena agenda 21 inguruan, eta hor dauzkagu 114 ekintza eta jardun, hor ditugu arau subsidiariok edo arau orokorrak ekarri diguten parte hartzea, eta bertan jada hasi gara etorkizuneko ibarra marrazten, parte hartzearen bidez. Baita eta oso garrantzitsuta jotzen dugun birziklatze tasaren handitze hori, baita ere etxabearen ordenantza eta parte hartzea, eta guzti honekin bestela urteko aldi badaukagu aurrean, proiektuz eta itxaropenez beterikoa, ibarra erdigunean jarri nahi dugu, herritarrekin eta eragileekin elkarlana dugu helburu, talde lana aipatu nahiko nuke, bai atzean ditudanekin eta baita aurrean eta herritarrekin martxan jartzea goazen sistema edo jarri nahi dugun horrekin, programa dugu, proiektu badaude, eta guzti honekin batera, eta esan nahi duguna eta jarri nahi duguna erdigunean da nola egin. Eta nola egin horretan 4 urteetan ikasi dugu, ze puntutaraino eta nola iritsi gaitezken, hor egin behar dugu hausnarketa bat, 4 urte hasi aurretik eta iraia bitarte diseinatu behar dugu nolako parte hartzea nahi dugun, nola den posible udal barruan, eta hortan nahi dugu programaz aparte, zeren programak baditu ekintzak, baina 4 urtetan badugu zer egina. Eta horretarako arlokako lantaldeak sortu nahi ditugu, herritarrei egokitutakoak, ezin dugu hasi bileraz bete jendea eta herritarrek bai denbora behar dituzte, orduan programaz gain nagusiki esan nahi duguna da, urtean arloka 4 bat bilera egin, diseinatu arloak eta aurrera egin behar dugula. Eta horrek zabalduko duela nolabait udala herritarren gana eta gu ere herritarren gana. Horretaz gain, jakitun gara Tolosaldeako kide ere bagarela, bestetik herri baten kide bagarela, eta hortan ere apustua ditugu eskualde mailan Tolosaldea garatzen, Tolomendi, osasun publikoaren alde ere badugu borroka bat, guzti horretan ere lan egiteko gaude eta lan egingo dugu.